Angela Fumi. 1. Kaixo Federico Krubi. Txaldan. Behar bada, egizon hau, zuek asko ezagutzen duzu, behar bada beste asko ez. Esan dezagun Euskal Herriko intelektual audienetako bat dugula. Baina, bueno, nik liburua esan dudan bezala, bi egun hauta, pixka bat bilako dut. Baina, ikusten dut, liburu zaila da, ez da, aixi lehenotzen da liburu egitakoa. Zer da, esan nahi dut, kompozo xoak bazkoen dago, no, zer da, lagun duzu? Beraz, hiru honen, superkampo zera, posten blogan. Beraz, du ez da, ez da, liburu zera. Baina hemen posten, hamar bat, hamar bat, partit egiten, esplikatzen dutu, zer den, orain guen arte forten den, kompiuteren iautzan dira. Eta hau parte bat zuten asko, de korretan zehintzuk dira, nik bas historikoa, dios nola etzinatu den, eta nola ez biziaren marxia korretzaten dagoen. Eta horretzapelaren bidez, gauza, mundua hartu da, eta horretzapelaren bidez, horretzapelaren modelik egiten. Bata da, horretzapen genetikoa, hau animal guztien dago, eta kromosometan sartu dago. Ba, dios, alde ez denean, una bertiratzen da animal batzu eta horretzapen soziala. Hara denean, dios, horretzapen etniko pizionaletan, eta horretzapen etniko betizizkuntza bidez geratzen da. Horretzapen bidutan arren dut, zein totalitan lehen, herri bakoetzen zat, bere izkuntza etniko, da eskontzen euskara. Eta, dios, horretzapen kulturala. Eta horretzak da kultura oso importan da, eta batez ere kultur izkuntza eta idatzi izkuntza. Eta geroz, hau izan az geroz, kontatzen dut nola, horretzak pe, gizona garrar arte behit izan da bere eskua nola baita edatu du, batu bidez. Baina horrein, kompiuteren bidez, batez ere edatzen du, bere burfunen posibilitatea. Eta posibilitatea, ala ere, etorten dira batez ere, zumber aldean, imitatu zen, irazteko teknikaren bidez. Eta nola, zentzu izan dira horra pena, eta gero zuen ditu horrein egokera zelako den blakoa den. Zein da horrek egokera, bat ez lehi, Amerikan eta Japonesek eta egos egin duen dara. Gero zuen izan dintzen diren ikertzen dut, zein zu dira Europan eta egin horrean, zein zu dira referentziak, zein mugatabean direten ikasteko metodu bat, kompiuteren bidez eta laguntzak ikasteko metodu bat, gero kompiuter eta Japon eta Amerikan egiten duten arrakuntzak, eta hau ikusiaz gero, duan egin dut bat euskal harriet, kasetan da daude, zer izan ekretik euskaldunen, ba, fantasia batu, beraz, kon euskaldunen duten, eskua duten posibilitatea, zeintzuk dira, eta zeintzuk kultur kriplo diferentak dira. Eta gero dut bat, gero egin gure da garekoa, gero ez balago antzanskriptakoa, eta gero hau ere izan behar zitu. Baina, ara ere, gaur eguneko idoltze berdina, grekoen kultur kikulatik ato. Eta horrean dira, euskarak gero duten gauze konflatzu diferentzik dut, eta handik ere errek dut nola euskaldunen behaz, bada euskaldun etoriko posibilitatek euskaldun ez dut entzak. Eta leos, ez dut zentzun dira kultur diferenta, adibidez, zein Europa gureo kultura deos, egon bora ezan dira aleman kultura, espanyol kultura, eta inglesa eta frantxesa. Eta gupan, kultura espanyola nola baitet izan da, nola bait alderatua. Beraz, marginalizatua ez marginalizatua, espanyolekin dira den dute, araboren influentzia izan da. Eta handik bat doz gauz ondaka gauz atzapatzen. Zeta, horrein kompiutere intelikatzeko, zeta, handiarek bezala, horretzapen genetikoaren bidez geroz, erotzapen genetika nola berda, han, oi handezen bat bezala, da irazkia. Eta geroz, irazkun da, nipatzen da, kultura. Eta nire artean, nire horretzapen bidez, beratzen da referentzen sistema bat. Eta referentzen sistema hau, izan entzat, elementu bat da, bitxatzen bizi osoa entzat. Eta referentzi sistema honen bidez gizono mundu kako bat interpretatzen dugu. Hau bai dela hau, ez soin interpretatzen, baizik eta tampoko mundu ateratzen dugu. Eta kulturaren bidez gu mundu ateratzen dugu, eta horrezak ikzen da kultura diferentera importantzia. Eta horrezak ditu, hau Europako kultura bidez dut, eta handa dagoz, adikiniz greko kultura gizon nigoa izateko posibilitatea, eta gure kultura basitun jarri da. Eta kultura, eta lako, horrek guztitzatzeko gara da. Horrek nioenik, hasieran, zein zailadak horrelako namak dituen, bosten horrein datzi dituen gizon batekin, ari lagok intzeitea, ez da. Uztu dut, liburua jaso horrezakenak, jaso irakurik, benetan ez irakurik gara, duela lehenko irakur aldean ez duela, ez duela dara hartuko, zarantzarek izango. Zut, Federico Krubik bestalde, liburua zirretzen dut zuragoeneko. Zagogik bat duzu, batzu euskaraz, bertzen bat nire eta ibertzatzen espanolez eta bat frantzesez dut egin izkien. Eta asko, batzu izan da politika bat ez euskal, egin azteko kan literatura, egin musikotik dugu batzu euskal bat ez.
eta han saltzen daiz nola bai euskal literatura goratzeko bide. Bat, ibele euskal kultura dago zen beti, bat ez izkuntza beti da piramide bat ezela. Eta piramide goira beti neurtzen dira, piramide goiko jarrean bidez. Eta bese egin zehatzen da, nahez, beti goian duen harri edo entzako literatura. Giza harri entzako, eta dira entzako, horrekarri bai entzako literatura. Zeta, hau bat importantea agertzen az, hori kolikatu ez dutako, herriak beti orduan haren horretez, beti izkuntza bat literatura sartzen dut. Eta duan, izkuntzako nivela lehen horretez, orduan beti datu guti ilusio bat. Eta ilusio bat ikiteko, nabait hori sartzen dut. Esan behar da ere, Federico Uko dizek, noski, irakurle, goi mailako irakurla erantzat, irazen duela, egei bat, uste dut horretan esatzen da. La libro ahora que es esa no es de ti alemania te encantará y las que vienen de salar y de una letra que te hace eso tiene el libro y es lo que pasa España tiene tal este sistema y las que te digo hoy y verás no va el sistema filosófico pata que tal esas también hablas de filosófico de los culturas con de cultura musical de las no les hablan de cultura en historia de la escultura en historia de India tendencia que se hace bien atrás y la dios Zubibarra ikusun zuela, ez da zeu ikasko dago, eta aki ikasko abitatzen dira, Schopen, Nietzsche, Kant, eta Amerikako profesoreak, eta rain komputerez, jakintza profesore, eta ez dut duenak handiera, aipatzen dira. Eta ez zen, Federico Kubizek, gaurko elkarizik grabazio dut dira gozatzen zigun, kanbirako, hau da, kibernetikaren mundua batorera, roboten morro izan gintezkera, eta hau dugu morro roboten nagusi izaten, jarri hori da bat ezak gara. Zure, nara, bat duen, unain morroko bete bidez bidetik gertzen da bai, kulturaren nivel bat, etorikentzen nivel bat. Eta gara ez dira negozka, edo berez robotek tontak dira. Ba, robotek soltzori eman dezake, eta zein inteligentua kanzak dira. Baina, perso batzuk ez zaten bat egin, beraz, ekuguen atorten den Eraltza berrian, izo batzu izan dut roboten jauna, eta bertze kultura hartzen bat dute roboten morroak. Eta hori zaitik nik edan dikontak gara, dut euskal nahi ikusten zuen kultura sartu bat du, eta hori zunean gure zeinak eta gure ondorengoak roboten jauna izan zitek ditezitzat. Eta hori egiteko ikasi behar da eta nire, nola baitzen zu izan ditezko posibilitateak zein bide batzu proposatzen dira, utopio batzu dira, berdu bat zutu utopio dira, eta hori zain dira, nola dut nola euskaren bidez fizikaren berrian delegatzeko estrukturen dugu. Adibidez zer den joan kizuna eta zer den tot kizuna. Fi, tempora existan real eta korra. Duzu, no da di diferentzia egiten da. De tempora ez da orain espanioles, egiten da rola, ez tempora ez da unidimensional bat. Ez tempora asko diferente existan berrian aldatu dute. Eta hau sartzen duan, konstitzion bat egiten zentzun dira, eta ikusi eta egin behar ditugun ekintza. Berekin, mila esker publiko kurri soa, bi bat asko bitze bitzite dien oski, baina bukatu behar du. Liburua, esku artean duzue, liburutegi eta dago nahi duzuen egosi. Nik uste dut, garai batean Baskonia izan zen bezala, xe liburu eztabaidatsua, eztabaidakorra, polemikoa izango dela, zalantzarik gabe. Baina, mensajez kargatik dagoen datorren lan bata, eta hor da,